Munduan ditugun gertakariero guztiekin, albistegiek fikziozko filmak dirudite. Albisteak. Bueno, gaur oso irudi, oso mezu harrigarria ikusi dugu. Gaur eguerdi aldera, Bizkaiko suitzaileek txio bat jarri dute Isako euren kontu ofizialean eta ikusi zertzioen. Pertsona bat hilobe batitik irtetzeko laguntza eskatzen. Derioko hilobean, laguntza bidea. Zaude xilika. A ber, osea, pixik enterratu eseteak. No, oso serioa da, Hau broma bat, tipo bat, pelele bat, ola, borratxo zihuen da eroin da. Ez da izango, erori nora, ez dia putzuak egoten. Ze putzu, Marian? Beno, irakurri dugunean, nola esan, zuek bezala geratu gara, erabat harrituta. Handik gutxira baina, suhiltzaileek beste txio batean argitu dute, umore handiz hori bai, istripu bat baino ez dela izan. Istripu bat? Mira, a ver, ze gertatu da? Nik uste erogin dela. Bueno, istripo bat izan da. Osea, egi ez da broma bat. Eta ez dela horrelako zerbait gertatzen den lehen aldia. Como ez dela lehen aldia? Ez dela gertatzen den lehen aldia, baina ez berari. No? Hombre, espero gu. Izan juetxo, hiru aldiz etretxie ja. Gaueko ilun ertxian, Derioko hilerritik iritsi zen abisua. Hostia, hoi hotz bildurgarri, Jo, tuta, cementerio horra sartzea ja, ni te cuento. Derioko itxuribea. Ze bai tono bildurgarri honekin, osea, zer da guain? Ilobi baten zulotik heldu zen deia darra, laguntza eske. Aian maitan, hau gaur egun da, Kuarto milenio, zer da? Labain egin eta pertsona bat zen obi barnean, atera ezinik harrapatuta. Vale, baina jeusin zala, labanin bala. Eta zerta, zulo irikita? Claro, eta zertara jontza horrera, hijo mío. O sea, la gente anda por el cementerio porque sí. ¿Ves? Es que zein jungo da horra, porque si jolastean ordin bezala jundia jolastea. De toda la vida, gu jolaste ginean a esconderites, kanposantu da mergaran. Errori induk izana, hierrira posible ya izion. Un agujero porque sí, es que no sé. ¿Ves? A ver, porque zulua, egoten da preparauta, baten bata hiltzen bara, egoten da preparauta, inuzen tepe hori. Ala sekula ezea junko aposantura. Ez asko hori. No puede ser que tengas ciertos días agujeros porque sí. Zeu barakazu nahiko agujeros, porque sí. Hone botajo, que harra, hori ez dagoen kanposantu bat ez dagoen hori. Madre mía, tío. Suhiltzaileak bidean, udaltzainek eskailera baten laguntzaz fite erreskatatu zuten. Hori zenagaz, fiter, apurbe... Ez fite, ez da, pertsoni, fite da harin. Iparralde esaten da fite. Fite, harin. Eta ez da, gertatu den lehen aldia, ohikoa da. Nola, ohikoa? Jende izan bauta? Tonto da, ose. No sé si has visto algo parecido. Hau, inspirazioa zain da, hau. Hau da zulotik eta bena. Tres veces. Zeri, zeuri? Ez. Nahiko enterro de pinta vasca. Bai. Eso suele pasar más de una vez. ¿Cómo? ¿Por qué? Bueno, la gente se tropieza y se cae. ¿Se cae dónde? ¿Dónde? Ez eki, zen nahi besarkatu bere, zera, hilakoa, o? Izan dira ordea hilda zirela uste ziren pertsonak, eta ondotik, loalditik, katalepsiatik hilkutxan ernatu direnak. Bai, baitxare. Ez argi, baspare, jo, mailukiak inankaneo. A ber, ala no ez nago. Belle monda buruan, Honena buruan, belle monda. Ni suman, edo zein dudatan, Bizi bazo bere barrenera, labe barrenera, hau do, Zuba, gero ana zaldi. Bizi idola. La peseas.